Nafarroko herritarrek dagoeneko kontsulta dezakete etxe bizitzen alokairuaren gehieneko prezioak finkatzen dituen indizea. Nafarroko gobernuak Nafarroko Berdintasunerako Institutuaren bitartez aholkularitza juridiko eta laborala eskaintzen die etxeko langilei oso feminizatua dagoen sektorea. Nafarroko gobernuak baimena eman dio Sodena elkarteari 2025an abalak emateko 20 milioi euroko mugaraino. Joana Hernandez Arriaga Iruindarrak eziera erakusketa prestatu du zeramikazko sorkuntzekin, materialen inguruko hausnarketa bada eta zaldiketa du ardatz. 2025ko San Fermin bestak iragartzeko kartel lehiaketarako 480 original aurkeztu dira. Sistema eraldatzeko bolerismoak solasaldia aurkeztuko dute Ortziral honetan, Erizondon Arizkunenea kulturetxean. Aroztegiko auziari buruzko solasaldia eginen dituzte apirilaren 28an Baztango 4 kuarteletan. Udaberriko feria ospatuko da apirilaren 28an Ortziralean Elizondon. Nafarroko herritarrek dagoeneko kontsulta dezakete errentaren prezioaren muga ezartzen duen indizea, etxe bizitzaren alokairu prezioen estatuko erreferentzia sistemak ezartzen duen bezala eta merkatuko tensionatuko eremua izendatutako udalerrietan alokairuen gehieneko prezioak finkatzeko balioko duena. Nafarroan 21 udalerrik maila horretan sartuta daude. Indizea ebazpen hau argitaratu ondotik etxe bizitzen errentamentu kontratu berrietan aplikatuko da. Hau da, azken 5 urteetan errentan hartu ez diren etxe bizitzetan, baina edukitzaile handien etxe bizitzen alokairu kontratu berrietan ere aplikatuko da. Etxe bizitza ministeritzaren webgunetik eta hiri agendatik konsultatzeko nahikoa da alokairuaren gehieneko prezioi buruzko datu horiek lortu nahi diren etxe bizitzaren katastroko referentzia edo helbide osoa sartzea, bidea eta zenbakia adierazita. Datu batzuk adierazi behar da, 4 fasetan egituratutako metodologia baten bidez egiten dira. Etxe bizitza bakoitzerako balio tarte individualizatu bat zehazteko aukera ematen duena. Nafarroko gobernuak Nafarroko Berdintasunerako Institutuaren bitartez debaldezko aholkularitza juridiko laborala eskaintzen die etxeko langilei, gehienak emakumez osatutako sektorea. Horrela sendotu egiten da lan baldintzak hobetzeko eta lan baldintzak duintzeko lan eskubidei buruzko informazio eta orientazio ematea helburu duen zerbitzua. Zerbitzuak 500 erabiltzaile baino gehiago hartatu ditu 2022ko apirilean martxan jarri zenetik, 600 konsulta inguru kudeatuz. Konsultarako gai ohikoena bertze soldatarekin, nominakin, lanaldiarekin, oporrekin, atsedenaldiekin, kalte ordainekin, antzinatasunarekin, kaleratze arrazoikin, kontratu amaierarekin, kotizazioarekin, bajarekin edo amatasunarekin lotutakoak dira. Berdintasun Institutuak adierazi duen bezala, etxeko langileen lana oso feminizatua dago eta lan prekarietateak markatzen du, gaur egungo zaintza sistemaren zutapetako bat izanik. Horren aintzinean Nafarroko Berdintasun Institutuak etxeko enpleguak gizartean duen balioa defendatzen du. Etxeko langilei aholkularitza juridiko eta laboraleko debaldezko zerbitzuri eskaintzaren alde eginez. Gaur egungo datuen arabera 2024an Nafarroan guztira 6.703 afiliazio erregistratu ziren etxeko enpleguaren sistema berezian, gizarte segurantzaren erregimen orokorraren barruan. Afiliazio datuetatik ondorioztatzen denez, Nafarroan etxeko enpleguan lan egiten duten personen 97% emakumeak dira. Nafarroko gobernuak Nafarroko Garapen Sozietateari Sodenari baimena eman dio 2025an abalak emateko 20 milioi euroko mugaraino. Erabaki honek ministro kontseiluaren aurretiazko baimena du, pasaden martxoaren 11an egindako bileran emandakoa bai eta dagozkion aldeko txostenak ere. Sodenak 3 abal mota egiten ditu, sozietate publikoak berak partaidetutako enpresei ematen dizkienak, 3. enpresei emandako abalak, eta Nafarroan diharduten elkarren bermerako 2 sozietateko baten elkargi eta sonagar abala jaso duten enpresa txiki eta ertainei aurreikusitako berrabalak.
Gogoratu behar da Foru Gobernuak berriki argitaratutako balantze baten arabera Elkargirekin eta Sonagarrekin duen akordioak 1.800 erakiketa baino gehiago formalizatzea errastu duela, 324 milioi euro inguruko zenbatekoan. Eragiketa hoiei esker Nafarroko autonomoen eta enpresa txiki eta ertainen inbertsio estrategikoak egin ahal izan dira. Haien lehiakortasuna hobetu da eta enplegua sortu da lurraldean. Nafarroko gobernuak akordio bat hartu du Sodena sozietate publikoari abalak emateko baimen emateko urte honetan 20 milioi euroko mugairaino. Joana Hernández Arriaga artista iruindarraren eziera erakusketa ekainaren 29 arte egonen da ikusgai Ziudadelako labean. Zeramika da erakusketaren protagonista eta zaldiketarekin lotutako artisau elementuak lantzen ditu. Inigo Gomez Egiluz, Kultur Jai Hezkuntza zuzendariak eta Joana Hernández Arriaga erakusketa aurkeztu dute. Artistak objektuen materialtasunarekin lan egiteko interesa islatu nahi du erakusketan eta material horiek uztartuta sorarazten diren zentzumenak antzematea du helburu. Eziera erakusketa ontzeko artistak amatxik oroigarri gisa oparitutako pitxerra hartu du abiapuntu. Pitxer hori oinarri hartuta molde bat sortu du eta errepikapena baliatzen du hainbat kombinazio egiteko, baita kombinazio horiek bertze elementu batzuetan txertatzeko ere. Hala zaldiketarekin lotutako hainbat elementu sortu ditu eta bertze teknika batzuen bidez osatu ditu. Elementu multzoiek prozesuarekin bat lantziaren garrantzia da erakusketaren ezaugarrietako bat. Joana Hernández Arriaga Iruñan jaio zen 1986an arte ederretan lizentziaduna da Euskal Herriko Unibertsitatean eta praktika artistikoak eta ikasketa kulturalak masterduna Ugarte Zentroan. Lan ibilbide luzea du. Gaur egun zeramika lantegi bat du Iruñan eta bertan ikerketa, sorkuntza eta irakaskuntza uztartzen ditu. Iruñako Ziudadelako erakusketa aretoak ohiko ordutegian irekiko dituzte Aste Santuan, Ziudadelako armaretoan, mistoen eraikinean, bolborategian eta labean hainbat erakusketa jarriko dituzte ikusgai asteartetik larunbatera erakusketa aretoak du ordutegia. 11:30 ordu 1:30 eta 6:00 8:30. Igande eta jaiegunetan 11:30 ordu 1:30. 2025eko San Fermin kartel lehiaketa jatorrizko lanak aurkezteko epea itxi du. Guztira 480 lan aurkeztu dira, vbikoitza.pamplona.eskultura.es webgunean. Kopurua iaz erregistratutakoa baino txikiagoa da, orduan 635 kartel jaso baitziren. 1984 urtetik gutxienez parte hartze errekorra. Aurtengo kopurua 2023koa baino pixka bat handiagoa da, orduan 475 proposamen jaso baitziren. Jasotako kartelak argitara gabeak, teknika librekoak eta adimen artifizialik gabekoak izan behar zutenak aztertu egingo dira orain lehiaketaren oinarriak betetzen dituztela egiaztatzeko. Eta epaimai profesionalak hautatutako ditu herri bozketan parte hartuko duten 10 lanak. 10 finalisten plika zenbakia datorren astean jakingo da eta ondoren Iruñan erroldatutako personek kartel irabazlea aukeratzeko botoa eman ahal izango dute. Aurtengo berrikuntza da herri bozketaren faserako hautatutako 9 finalistek 500 euroko saria jasoko dutela eta kartel irabazleak 5.000 euroko saria jasoko duela. Oinarriek adierazten duten kartelen egiletza ezin izango dela jendaurrean jarri lehiaketaren behin betiko ebazpena baino lehen, maiatzan. Ez betetzearen bat gertatuz gero obratik kanpo utziko da automatikoki eta 3 urteko epean lehiaketara aurkezteko ezintasuna ere bai. Ikusgarritasun lesbikoaren nazioarteko egunaren harira Baztango berdintasun zerbitzuak hitzordu antolatu du Mijo Lizarzaburu eta Uma, ulazia aktivista ikertzaile eta komunikatzailekin. Hau apirilaren 28an izanen da, arratsaldeko 6 Arizkunenea kulturetxean. Solasaldiak bolerismoak sexu-genero sistemaren arauen hausturan eta bizitzeko eta harremanetan jartzeko modu berrien eraikuntzan duen zereginari buruzko hausnarketa kritikoa eta eraldatzailea eginen du.
Neoliberalismoak identitate disidenteak transmarika golerak egungo sistemaren margenen barruan sartu nahi dituela dioen premisaren arabera. Hitzaldi honek defendatzen du bolerismoaren helburua ez dela sistemaren barruan asimilatu edo onartu izatea baizik eta erregimen heterosexuala zalantzan jartzea eta desegitea. Gizarte ez bitarrak proposatuz gizon eta emakume kategoriari gabekoa, esparru baztertzaile gisa. Disidentziei, erresistentziei eta etorkizun bidezkoagoa, anitzago eta askeagoi buruz hitz egiteko gunean izan nahi du. Guk ere akanpatu genuen. Maiatzaren 19-23 epaituko dituzte kanpaldian parte hartu zuten 7 baztandarrak eta epaiketara begira solasaldiak ematen ari da Aroztegiko Elkartasun batzordea. Baztango jende informatzeko helburuarekin 4 solasaldi antolatu dira datorren astelehenean apirilaren 28an 4 kuarteletako herrietan. Baztangoizako bilera Erratzuko elkartean izanen da, Arrasleko 7:30, Elizondokoa Lekarozko elkartxoko elkartean 8:00, Herberetakoa Iruritako gizarte bilgunean 8:00, Basaburuko Anizko elkartean 7:30. Solasaldietara joatera animatu dituzte herritarrak baita auzipetuei elkartasuna adierazteko egiten ari diren ekintzekin bat egitera ere. Udaberriko feria ospatuko da datorren hortziralean apirilaren 28an Elizondon. Baztango udalak eta Zederna Garalurrek goiz osoko egitaraua prestatu dute merkatuko plazan. Horrela goizeko 10etan hazienda feria hasiko da eta aurtengoa 25. ahari lehiaketa izanen da. Ordu berean artisauen eta bertako ikoizleen azoka izanen da merkatuko plazan. Aurrek ere edukiko dute zer egin 11 aterritatiko ordu batetara birziklatuz sortu tailerra izan emaita. Horrez gain 11etatik aintzinera txistulariek goiza girotuko dute eta baztango dantzari txikiek emanaldia eginen dute eguerdiko ordu batetan. Ordu batak eta 4 urteko ardi gaztaren mozketa ekitaldia izanen da eta 12 herritan bertako produktuak dastatzeko aukera emanen dute. Bukatzeko ordu batetan ahari lehiaketako saria banaketa eginen da.